Akaitze, gaur egun denda batera joan eta edonor bihurtu daiteke jantzia erosita Spiderman, Superman edo edozein gauza. Baina garai batean nola mozorratzen ziren, zerekin mozorratzen ziren? Garai batean hori esan bapere arrunta. Behar bada hirietan eta dirudunek erosiko eben behar bada mozorroren bat. Baina normalena zan, etxeko erropakaz egitea. Ganera beste gauza bat esango dutzuet, mozorroa bera baino garrantzitsuagoa zen, maskara. Edo maskara dinotenean da, arpegia estaltzea. Zertarako? Inauterietan legea ustea da garrantzitsuena. Eta ordun, zu mozorrotzeaz ganera aurpegia estalita badaroazu, ba horrek emoten dutzu aukera askatasunez jokatzeko. Eta beti arpegia estalita zan, arpegia estali gabe etzian mozorrotzen. Hori gehiago zen, hirietako kontua, dirudunen kontua, apur bat, ja aukera aukielako, apaizez, edo monjas, edo señoritos, edo lango, ja bestera bateko mozorroak ziren. Hori da. Beraz, debekualdi bat baino lehenagoko azken besta litzateke. Hori da. Garizmoa da oso aldi tristea, serioa, zorrotz bete beharrekoa, ezin da musikarik entzun, ezin da dantzarik egin, ezin ziren eskondu garai horretan. Eta justo inauteriak dire, sasoi horretan sartu aurretik, musika, festa, dantza, eta azkenean, edozer gauza egiteko aukera egoan. Edozer. Edozer ez, baina bai egunerokoan egiten ez ziren gauzak egiteko aukera egoan. Edozer. Esan behar ez zirenak esan, baserrietara joan eta soloko tresnak hartu eta plaza erdian itxi, edo arbol batetik zintzilikatuta, Nei hau, gaiztakeria da, eta gaiztakeria oso interesgarria ditu zait beti. Ze gehiago itxe zuen? Nafarroan adibidez zintruen egon, Zarra Muskero izeneko pertsonai batzuk egoten ziren, eta horrek kaletik mozorrotu barik egozan jentea zikintzeko eskubidea eukien antza. Nola zikindu? Adibidez! Hautan? Hortako zeoniaren merienda jarri diate, ze majok. Hauetako gauza batekin zikintzen zuten jendea. Haunek aste santutan lotura handia dauka, baina ez di aste santu, baina hortik ez. Baina egia da animaliekin da asko jokatzen dela, igual hau. Bero, antza kontaten da benetik, 84. urtean, Argako autobusa gelditu, autobusera montatu, eta bidaiaren guztiak txarri tripakaz zikindu ebezan. Pentsa. Eta maiganean badago beste elementu bat, eta dire tostadak. Mundakan, adibidez, atorrak, garai baten, etxeetako hormetatik eta lehioetatik sartu eta balkoietatik sartu, eta tostadak lapurtzen ebezan. Zior nabez, nahi gaiztakeria guzta beti zaitu beti. Bai, ez? Ni hemen eroso sentitzen naiz. Txuro, geza. Nik uste hau probatu beharko genukela. Ez? Jak hemen gaude, hemen jarri dute, goxo. Nik ezin dut, zeliakoa naiz. Ni saldirikoa.